Ikastaroaren helburua edo asmoa batez ere gogoeta egitea da eta gogoeta egiten laguntzea. Itzulpengintzaz eta egunerokoan egiten dugunaz pausa pilat hartu eta soseguan dirik ez da gauza gehiegi delako, baina ikusteko, baina gogoeta egiteko aukera ematea jadanik itzultzen ari den jendeari. Egunerokoan duten tentsio gabe eta lana aurkezteko bete beharra eta horrelako aurkezkari gabe denbora hartzea egunerokoan jadanik egiten ari direnaz gogoeta egitezaten eta hortik eguneroko hori errazteko eta eguneroko hortatik ateratzen duten produktua hobetzeko aukera eskaintzea. Honen ikastaro honen asmoa. Arazo nagusi bat da euskararen sistema, frantsesaren sistemaren pean ez mantentzia edo ez menpekotasun horretan aritzea. Hori izaten da distantzia hartzea eta ez frantsesaren sistemaren barnean bezala funtzionatzea. Nik uste dut hori dela benetan euskarazko testua behar bezalako testu egoki eta aldi berean frantsesaren parekide izan daitekeena egiteko ezinbesteko lehen lana. Ohitura dugu oraintxe aritu gara aipatzen, nola erraten da metr euskaraz. Eta nola erranera joanik soilik hiru orrialde betetzen ditugu metr nola erraten den erantzunez. Beraz, erantzun simplista hitzezko horietan galtzen da pila eta nekatzen da itzultzailea ere. Ez da mundu guztia ez da egoera berean, baina nik benetan oraintxe bertan, harrapatzen da oraintxe bertan aritu gara ikusten, beti euskararekin gabezietaz mintzatzen garela eta gabeziaren ikuspuntutik ikusten dugula euskara eta alderantziz euskarak ahal handiak dituela eta horri ez diogula erreparatzen. Hain zuzen eraintxaitu gara horretaz mintzatzen eta alderantzizko itzulpena egiten aritu gara frantsesera eta ikusi dugu euskaraz badirela gauza anitz, frantsesez nola erraten diren pentsatzen hasten garenean, frantsesa eskaz geratzen zaiguna eta beraz uste dut importanteagoa dela euskarak dituen ahala ikustea, euskarak ez dituenak ikustea baina. Ikustiz lan praktikoa egiten ari gara, benetako testuen gainean ari gara lanean, testu horiek egunerokoan sortzen zaizkigun milak ikusi eta korapiloak askatzen banan-bana eta saiatzen ari gara. Erabat lan praktikoa egiten saiatzen ari gara. Eta nori zuzenduta dago ikastaroa? Ikastaroa jadanik praktikan ari den jendeari zuzendua pentsatu dut. Bada ikasleren bat, pentsatzen dut gutxi itzuli dela horren arte, baina batez ere egunerokoan itzuli beharrean topatzen